Egun guztioi. Hasi baino lehen, alkateak esan dit barkamena eskatzeko ezin duelako gaur hemen egon gugaz. Opa dizue jardunaldi probutzugarria izan dezazuela. Bilborentzat, harro egoteko modukoa da Bilbon ospatzea Euskaltzaindiak bere 100. urturrena dela eta antolatutako 2. nazioarteko dialektologia biltzarra. Bilbon, pare bat egunean, aniztasuna landuko da, hizkuntza aldeerak jarratuko dira, eta arreta jarriko da euskarak berak dituen aldaera batzuetan eta besteetan. Beti esan ohi dugunez, Bilbao eta euskara eskutik oratuta doaz. Guk, udalak, euskararen ezagutzaren eta erabilaren alde egiten dugu, eta euskal kulturaren alde. Horregaitik da, asolazkoa gure sustraiak ezagutzea, eta horregaitik daukagu horren asolazkotzat gure hirian gauzatzen ari den biltzarra. Hiri honek ateak irekitzen dizkizue. Hemen zaudete artean goza dezazuez hiriaz beraz, bere kulturaz eta euskara ibiltari erakusketaz ere bai, guk atzo izan genuen erakusketa ikusteko eta gozatzeko aukera. Aurreko jardunaldia aipatu nahiko nuke, Iruña izan zen eta parte hartzeko aukera izan genuen. Ordukoan, hizkuntza gutxiagotuak jagon euskeraz bizi izan zen gaia. Jardunaldi hartan, hizkuntza gutxituen eremua jorraten zen eta zenbait aurrerapen egin ziren. Euskara erabiltzeko alorrak eta hizkuntza eskubideak berneratu genituen. Gai hau, bestalde, udalak euskara zaintzeko eta haren erabilera bultzatzeko lantzen dituen ildo estrategiko bat da. Oso interesgarria izan zen jardunaldi hartan parte hartzea. Beste lurraldeetan egiten den lana eta Euskal Herrikoa uztartu ziren. Ikuspegi akademiko egokia bilatu zen eta euskara erabiltzeko alorrak eta hizkuntza eskubideak berneratu genituen. Orain, 2 hilabete beranduago Bilbon gaude eta euskararen aldeerak aztertzen jarraituko dugu. Gainera, azken urteetan dialektologiaren alorrean nazioartean egin diren azken lanak ezagutzera emango ditugu. Seguru nago, emaitza sano interesgarriak izango direla. Biegun hauetan hemen landuko duguna garrantzitsua da eta euskararentzat bai euskaltzaindiak berak egiten duen lanerako. Zorionak jardunaldi hauetan izango den maila handiagatik, espero dut probetxuzko jente dakiola gure hizkuntzari eta asti hartzen baduzue gure hiriaz ere goza dezazuela. Egun on bat izan, eskerrik asko.